fruete astan idei da pertsona bakoitzak Astra beran ikuspegitik ikustie, beran irakurketi eitie eta beran moduen erabiltzi eta beran definizioan moduen hasta ikusteko modu guzti horrek leku edukitzie. Holako proiektu batek behar dabena da jente ezberdine, eitzeko era ezberdinekaz, ikuspuntu ezberdinekaz eta jente hori zehozelanik komunien lan eitzeko kapazizetie. Eta horretarako importantie die sariek sortzi eta hori da, igual Astrako mesenetik izan gauza importantien dago bat. Azkenien Astrak ez da funtzionetan jenterik barik. Jentik ez badoen parte hartzen proiektu honek ez da funtzionetan. Astra proiektu azken baten da gaztetzien behar izena dau, kulturtaldientzako espazioan behar izena dau, behar izan ezberdin horrek zoz lan batzen dire, kokteleran sartzen dire eta hortik sortzen da Astra proiektu.